Zue bi begiak ez dira berdinak emozioi dagokionez. Begi bakotxak garunan hemisferio batekin konektatua do, naiz badon gurutzatzen den informazio zati bat. Yang begi bat eta yin begi bat jozula esan genezake. Dualidadia, gauza guztietan aurkitzen den oinarrizko bi indar kontrajarri eta osagarri, bakizugu unibertsua. Yima feminitatin printzipioa da, lurra, iluntasuna, pasibotasuna eta xurgapena. Ta yang printzipio maskulinoa da, zerua, argia, jarduera eta barneratzekin zerikusi dauna. Zure alde zuzendaian begia yang begia da, eta zure alde ez zuzendaian begia zure yin begia. Orduan, jaiotzetik eskubila baza eta gauzak berez idazteko eta iteko erabiltzen zuen eskua, eskuineko eskua bada, zure eskuineko begia yang izango da, yang. Eta kultura askotan maskulinotasunakin erlazionatzen den yang kualidadik islatuko du. Borondatia, ekintza, erabakia. Zure yang begian sintoma bat jozu, kasu hontan eskubila, aipatzen jozun tentsio emozionalak erabakiak hartzeko, ekintzara pasatzeko eta zure bizitzako gizon garrantzitsuren batekin. Atia, bikotekidia gizona bada, semia, anaia, edo zure buruakin gizona zan aldetik, edo zue maskulinitatekin izango du zerikusia. Emakumea naiz gizona izan. Zure alde ez zuzendariakin lotuta don begia zure yin begia da. Yin begia kulturalki femeninukin edo feminitatekin lotu din yin ezaugarriakin lotzen da. Emoziuk, intuizioa, rezeptibidadia, hartzen duna. Zure yin begian bakarrik agertzen din sintoma bat jozu, zure buruai galdezen zaioke ea islatzen jun tentsiuk, sentitzen juzun emoziuk, sentitzeko baimenakin edo dituzun intuizio jasotzekin zerikusi hauten, edo zure bizitzako emakume garrantzitsu batekiko tentsiuk islatzen juzten. Zue ama, zue bikotekidea emakumea bada, alaba bat, aizpa bat, edo zue burua emakume gisa edo zure feminitatekin gizona naiz emakumea izan. Sintomak yin begian islatzen dinin, honekin lotua ote dauden galdetu zenien zaioke zure buruari. Labur bilduz, jaiotzez trebia baza eskubila, eskubilan trebia, zure yang begi maskulinua eskuineko begia da, eta zure yin begi femeninoa ezkerrekoa. Eskubila baldin baza, yang eta yin. Kontuz, ezkerra baza, alderantziz da. Jaiotzetik ezkerra baza, naizta eskuineko eskuakin idaztera behartua izan, orduan zue ezkerreko begia yang da. Maskulinua, borondatia eta ekintzana, eta zure eskuineko begia yin da, femeninoa, hartzailea, emozionala. Zertako balio hau jakitik? Zure bi begian artean sintoman arteko desberdintasuna badaude, zure bi begian arteko ikusmen kalitatearen ezberdintasuna badozte, honela, gako gehiago izango zu, begi bakoitza ze esaten ari zaizun interpretatzeko.